2013ko maiatzaren 21ean, Dominique Venner izeneko zahar batek, lagun batzuekin bazkaldu ostean, Notre-Dameko katedralaren aldare nagusiaren aurrean pistola burura eraman eta tiro egin zuen. Venner jaunak 78 urte zituen eta gaixorik zegoen, baina bere suizidioa ekintza politikoa izan zen. Gobernuan, Frantziako alderdi sozialista zegoen, eta hilabete batzuk lehenago, sexu berdineko ezkontzak legeztatzeko pausoak ematen hasi zen. Kontrako mobilizazioak erraldoiak izan ziren, baina legea definitiboki onartzeko prozedurak aurrera egin zuen, eta 2013ko maiatzan legearen kontrako mugimenduak manifestazioak antolatu zituen. Mugimendu homofoboaren asmoa legearen aprobazioa oztopatzea zen, baina gobernuak prozedura legegilea azkartu zuen eta legea maiatzaren 17an definitiboki onartu zen, mobilizazio eguna baino 9 egun lehenago. Honek legearen kontrako mugimenduaren haserrea eragin zuen. Egun hoietan, polarizazio testuinguru hartan, legea onartu berritan eta manifestazioa baino egun batzuk lehenago, Dominique Vennerrek bere burua hil zuen Notre-Dameko katedralaren aldare nagusiaren aurrean. Venner eskuin muturreko militante historiko ezaguna zen. Antisemita hutsa, voluntario aritu zen Algeriako gerran. Bertan terrorea eragin zuen OAS talde paramilitarreko kidea izan zen, eta Frantziar armadako 4 generalek de Gaulle presidentearen kontra egindako estatu kolpe saiakera babestu zuen. Pour insulter l'intelligence, ma colère n'est pas un mensonge, ma colère est pleine. Frantziara bueltatu zenean, eskuin muturreko taldetxo desberdinetan parte hartu zuen. Venner ekintza gizona zen, eta ezkerraren eta migranteen kontrako eraso eta liskarretan parte hartu zuen. Baina intelektuala ere bazen, eta 60ko hamarkadan, Nouvelle Droite izeneko mugimenduaren sorreran parte hartu zuen. Alain de Benoit eta beste intelektual batzurekin batera, marxismo aztertu eta Gramsciren ideiak eskuin muturrarentzat berreskuratu zituenetako bat izan zen. Bere burua hil baino ordu batzuk lehenago, Vennerrek sarrera bat argitaratu zuen bere blogean. Oraindik interneten aurkitu daiteke. Post hartan, ordezkapen handia salatzen zuen eta sexu berdineko ezkontzen kontrako mobilizazioetan parte hartzen ari zirenei adierazi zien ezin zirela soilik horretara mugatu, eta bere ustez arrisku larriagoa zen ordezkapen handiari aurre egin beharko ziotela. Garai hartan, Frantzian inor gutxik hitz egiten zuen ordezkapen handiaz. Kontzeptua soilik eskuin muturreko militante konbentzituenek erabiltzen zuten, eta interneten hedadurarik ez zuten blog ilunetan zokoratuta zegoen. Ezin izan zuten pertsona homosexualen arteko ezkontza geldiarazi, baina ziurrenik Vennerrek ezin izan zuen imaginatu gaur egun eskuin muturrak duen indarra. Alors bien sûr, le but de cette vidéo n'est pas de vous engager à produire de la violence, elle est purement expérimentale, pas vrai Renaud? Parfaitement scientifique. Voilà. 2021ean, Venner faxista zaharrak bere burua hil eta 8 urtetara, eskuin muturreko 2 youtuberrek argitaratutako bideo batek sekulako polemika piztu zuen. Bideo hartan, Jean-Luc Mélenchonen boto emale bat irudikatzen zuen maniki bat tirokatu eta matxete batekin hainbat aldiz sastakatu zuten. La France Insoumisek, Mélenchonen alderdiak, salaketa jarri zuen 2 youtuberren kontra. Polemikaaren harira, BFM telebista kateak, Frantziako informazio kate ikusienak, eskuin muturrean aditua den Maxime Mazet kazetaria gonbidatu zuen gertaera azaldu zezan. Mazeri egindako lehen galderan, telebista saioko aurkezleak bideoari garrantzia kendu zion, interneteko kontuak balira bezala, irismen gutxikoak alegia. Mazek erantzun zion, gisako influenzerren bideoek BFM telebista katearen bazkalosteko saioak baino ikustaldi gehiago zituztela. Aurkezleak flipatu egin zuen, baina hala zen eta hala da. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxai naiz eta gaurko saioan, Frantziar eskuin muturraren ofentsiba kulturalari buruz hitz egingo dizut.
par terre, c'est pas la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, y avait pas d'olto. S'il y a pas plus d'anges dans le ciel et sur la terre, pourquoi faut-il qu'on crève dans le ghetto? Plutôt que d'être issu d'un peuple qui a trop souffert, j'aime mieux élaborer. 70ko hamarkadan, Frantziako eskuin muturreko militanteak Bigarren Mundu Gerra eta Algeriako gerraren galtzaileak ziren, eta mugimendua marginala zen. Antonio Gramsciren ideietan oinarrituta, teorizatu zuten hegemonia kulturala eskuratu beharra zegoela hauteskundeak irabazi ahal izateko, eta helburu gisa zera zehaztu zuten. Eskuin muturraren ideiak jendartearen sektore zabalen artean onargarri bilakatzen joatea. Harrigarria izan badaiteke ere, intelektual hauek ez zuten jendartean eragiteko ahalegina egin, eta haien produkzio teorikoa eskuin muturraren zirkulu itxietan gelditu zen. Baina belaunaldi berriak inspiratuko zituen zoru teorikoa ezarri zuten, eta zenbait hamarkada beranduago, eskuin muturrak ofentsiba kultural eraginkorra martxan jarri zuen. Ezkerreko kazetari ugarik eskuin muturrari jarraipena egin diote. Haietako batek, Zalomezakek, 2024an, iaz alegia, Resiste izeneko liburu laburra argitaratu zuen. Liburu hartan, Frantziar eskuin muturrak azken urteotan garatu duen ofentsiba kulturala aztertu zuen. Egingo dudan esposaketa, batez ere, liburu horretan oinarrituta dago. Eskuin muturreko zenbait oligarkak komunikabideen garrantzia ulertu dute eta telebista kateak, irratiak, egunkariak, aldizkariak eta argitaletxeak erosi dituzte. Adibiderik esanguratsuena Vincent Bolloré da, zenbait urtetan enporio mediatiko boteretsua eraiki duena. Zakeren arabera, komunikabide guzti hauek osagarriak dira. Batek polemika zabaltzen du, beste batek komentatzen du eta beste batek politikariak interpelatzen ditu. Estrategia honen ondorioa da, Frantziar esparru mediatiko osoa eskuin muturrerantz jo duela, argiki kontra ez dauden komunikabideek Bolloré taldeak inposatutako eztabaidei jarraipena ematen dietelako. Horrela laburbildu zuen, Street Press komunikabideko kazetari batek duela aste batzuk, L'Humaniteren jaian kazetaritzari buruz egindako eztabaida baten harira. Le Parisien, le quotidien le plus lu de France, pourrait tomber entre les mains de Vincent Bolloré. Ce milliardaire ultra-réactionnaire est déjà propriétaire du JDD, de CNews, de Canal+, d'Europe 1 et de plusieurs dizaines de magazines. Des médias qu'il met au service de son projet politique, faire basculer la France à l'extrême droite. Zakek dioenez, Bolloré taldeak eskuin muturraren gaiak inposatzea lortu du. Immigrazioarekiko obsesioa, segurtasun falta, ezkerraren deribak, translobia, wokismoa eta abar. Zakek dioenez, ordezkapen handia bezalako kontzeptu konspiranoikoak ikuspuntu bilakatzen dira. Islamofobia, xenofobia, sexismoa edo transfobia onargarriak bilakatu dira ideien pluraltasunaren izenean. Zakek Atlas sarea ere aipatzen du. Mundu mailako think tank sare bat da, eskuin muturraren sustapenean lan egin eta diru asko inbertitu duena. Elite eta militante eskuindarrak formatu eta eskuin muturreko narratiba indartzen duten ikerketak egiten ditu, gero komunikabideetan oihartzuna dutenak. Pierre-Edouard Stegan izeneko beste oligarka batek Projet Péricles proiektu sekretua martxan jarri zuen. 150 milioi euroko inbertsioa 2027ko hauteskundeetan eskuin muturra garaile ateratzeko helburuarekin. Sekretua zen L'Humanitek argitaratu zuen arte. Steganen planen artean, inkesta institutu bat erostea, eskuin muturreko politikariak formatzea, gutxienez 1000 herri txiki eta ertainen alkatetzak eskuratzeko helburuarekin, eta 1000 kuadrotik gora gobernatzeko prestatzea leudeke. Ofentsiba kultural honetan, oligarka hauek ez daude bakarrik. Azken urteotan, interneten eskuin muturreko influencer ekosistema indartsua garatu da. Ezkerrean tamainako oposiziorik ez duena eduki. Maximase eta Pierre Plotzu kazetariek 10 urte daramatzate eskuin muturra ikertzen, eta gaiari buruzko liburu bat argitaratu dute. Pop Fascism,
Comment l'extrême droite a gagné la bataille culturelle sur Internet. Euskaraz izango litzatekeena, pop fascismoa, nola eskuin muturrak internet bidez batalla kulturala irabazi duen. Du tas d'ordures, versez-moi 10 litres d'eau de Javel. Voilà le monde qui est le nôtre, absurde, cruel et sans pitié. Mazek eta Plotiuk azaltzen dutenez, eskuin muturrak berehala ulertu zuen internetek zeukan potentziala, eta oso goiz hasi zen sarea erabiltzen. Zergatik, internetek baduelako ezaugarri oso garrantzitsu bat eskuin muturrarentzat. Badela, interneten ez dagoela komunikabideen bitartekaritza. Et tous les banquiers de ce monde, indignez-vous. Bi egileek azaltzen dutenez, azken urteotan, lehen elkar ikusi ere ezin zuten eskuin muturreko taldeek arrazismoa eta islamofobiaren inguruan nolabaiteko adostasuna lortu dute. Honek, interneten bere kodigo propioak eta bere influenzerrak dituen azpikultura garatzea eragin du. Azpikultura hori pop fascismoa deitu dute. Maze eta Plotiuren arabera, influencer ekosistema heterogeneo hau, fasosfer edo fatxosfera bezala ezagutzen dena, 20 urte baino gehiago daramatza lanean, eta azken 10 urteotan batalla kulturala irabazi du. Bere helburua jendea seduzitzea da, baina lehen lerroko lehia politikoan zuzenean parte hartu gabe. Interneten, eskuin muturra jendearengana bere mezuarekin, bere kodeekin eta bere formekin zuzentzen da. Galdera deserosorik egingo dituen, edota testu ingurua azalduz eskuin muturraren benetako aurpegia erakutsi dezakeen kazetaririk gabe. Eskuin muturrak bere izaera ezkutatzen baitu. Horrela, ordezkapen handiaz hitz egin dezakete, esan beharrean, arrazistak gara, Frantzia txuria da eta ez dugu etorkinik nahi. Oui, j'ai été cet arménien, je suis toujours ce juif allemand, je suis le peuple palestinien, la justice. Jendea seduzitzeko, duela 50 urteko Nouvelle Droite hark inspiratuta, eduki politiko partidista esplizitoa zabaldu beharrean, eduki kulturala zabaltzen dute. Ligatzeko moduak edo komilen artean benetako gizon bat bilakatzeko tutorialak, lifestyle bideoak, elikadura edota ariketa fisikoari buruzkoak eta abar. Eta horrela, politikari buruz hitz egiten dute, itxuraz politikari buruz hitz egin gabe. Duela 20 urte, sinadura anonimoak ziren interneteko blog ilun ezezagunetan. Gaur, haietako batzuk telebista izarrak dira. Jarraitzaile mordoa dute, eta haien diskurtsora esposatuta dagoen pertsona kopurua oso handia da. Monsieur qui vous parle, brandissant son étoile, entendez-vous? Beraz, alderdiez eta errealitate politikoa hitz egin baino, maila kultural eta ideologikoan aritzen dira. Eskaintza kultural itxuraz neutro baten bidez, arazo konplexuei azalpen sinpleak planteatuz, bulo eta konspiranoiak zabalduz eta eskuin muturreko ideiak banalizatuz. Eduki itxuraz ez partidistaren bidez, munduaren ikuskera arrazista, matxista, homofoboa, misoginoa, ezkerraren kontrakoa eta konspiranoikoa sare sozialen bidez zabaltzen ari dira. Eta influenzerren estrategiek hain ongi funtzionatzen dute, zenbait politikok imitatzen dituztela itxura jator eta erakargarriagoa proiektatzeko. Jordan Bardella, Marine Le Penen alderdiko idazkari orokor gaztea, haietako bat da. Mazek eta Plotiuk azaltzen dutenez, pop fascismoa osatzen dutenek zerbait dute amankomunean. Gizartea gorputz bat bezala ulertzen dute eta gorputz soziala depuratu nahi dute. Azkenean, hizkera disimulatu horren atzean dagoena arrazismo primarioa da. Supremazismo txuria eta purutasun arrazialaren defentsa. Honek osotasun bat eratzen du matxismoarekin, antiguokismoarekin eta ezkerrekotzat jotzen dutenarekiko kontrakotasunarekin. Baina haien etsai garrantzitsuenak inbaditzailea eta bere kolaboratzaileak dira. Hau da, migranteak eta haien ondorengoak, batetik, eta ezkerra bestetik. Eta haien arabera, gorputz sozialarentzat kaltegarria dena depuratu behar da. Kanporatu edo esterminatu. Horixe da denek amankomunean dutena, jendartearen parte batetaz libratzeko borondatea. Eskuin muturra gai izan da bere kontzeptuak eta lexikoa normalizatzeko, eztabaida publikotik instituzio garrantzitsuenetara.
ordezkapen handiaren teoria arrazista eta konspiranoikoaren arabera, adibidez, etorkinak eliteen plan bat jarraituz Frantzia inbaditzen ari dira. Etorkinak inbasorea dira eta ondorioz aurre egiten dietenak erresistentzia. Inbasoreari laguntzen diona, ezkerra alegia haien begietara kolaborazionista da. Horrela, migrante pobreak inbasoreak dira, ezkerra kolaborazionista eta neonaziak erresistenteak. Bigarren Mundu Gerrak Frantzian utzi zuen oinordetza hankaz gora jarriz. Eta ordezkapen handiaren teoriaren bidez, eskuin muturrak reemigrazioa aldarrikatzen du. Etorkinen eta haien ondorenguen masa deportazioa. Un vieil homme dans un grenier, pour la nuit nous a cachés. Eta eskuinaren laguntzarekin, eskuin muturrak ezkerrak kriminalizatzea lortu du. Hain zuzen ere, talde faxista eta neonaziak gero eta arriskutsuagoak bilakatzen ari direnean. Lehen esan bezala, Dominique Veneguek bere burua hil zuenean ez zen ordezkapen handiaz edo reemigrazioa hitz egiten. Kontzeptu hauek interneteko blog marginaletan zokoratuta zeuden. Eskuin muturrari 10 urte kostatu zitzaion ordezkapen handia eztabaida publikoan kokatzea. Baina hartu duen indarrarekin, orain askoz denbora gutxiago kostatzen zaio bere ideiak zabaltzea. Adibide bat, islamogoxism kontzeptua, islamo ezkerra bezala itzuli dezakeguna, interneten sortu zen eta urte bakar batean eskuina kontzeptua erosi eta ezkerra igatzen saiatzeko baliatu zuen. Frantzian ez dago islamo ezkerrarik, ez da existitzen, baina eskuin muturrari berdin zaio. Blogeren enporio mediatikoaren eta fatxosferaren bitartez, gezurrak matxakatzen dituzte ondorio errealak dituzten arte. Goebbelsek esandakoa gogoratuz. 1000 aldiz errepikatutako gezurra egi bilakatzen da. Overtonen leihoak jendarte batean ideia politiko eta sozialen onargarritasunaren esparrua deskribatzen du. Leihoaren barruan daude, une jakin batean, gizarte batean politikoki onargarriak edo eztabaidagarriak diren ideiak. Leihotik kanpo dauden ideiak, berriz, jendartearen gehiengo zabalak muturreko edo onartezin gisa ikusten ditu. Leihoaren posizioa denborarekin alda daiteke, dialektika politiko eta instituzionala, gizartearen baitako joeren garapena, komunikabideen eragina edo aktivismoa direla medio. Horrela, lehen jendarte batentzat muturrekoak ziren ideiak pixkanaka onargarri bilakatu daitezke. Eta horixe gertatu da, duten irismenarekin, blogeren imperio mediatikoak eta fatxosferak inpaktu erreala dute frantziar jendartean. Eta honekin batera, eskuin muturraren idei eta kontzeptuek jendartean eta eztabaida publikoan lekua lortu dute, baita Asanblada Nazionalean ere. Lehen lerroko lehia politikotik urrun, baina buloak zabalduz eta astakerien bidez, tabu desberdinak hautsi eta azken urteotan, Overtonen leihoa eskuin muturrera desplazatzea lortu dute. Duela urte batzuk frantziar jendartearentzat onartezina zena askoren begietara onargarri bilakatu dute. Dominique Veneg zaharrak sinistuko ez lukeen abiaduran. La vengeance et la rage envahissent nos cœurs. Siempre estamos contigo, pollo. Les coups de la matinée, nos frères et sœurs, coups fataliens à Prague, Ivan à Moscou, mort de cette plus froide rafale. Meilleur moment pour leur vie sous l'œil de l'État complice. Assassine Anastasia Pavlova, aidée par la police. David Cesare 2003 Milan, 13 coups de couteau. Ton décès déclenche une émeute jusque dans les eaux. Ofentsiba kultural honek beste fenomeno batzuk elikatu ditu. Talde faxista eta neonaziak nabarmen indartu dira azken urteotan. Gobernuak haietako batzuren disoluzioa agindu du, baina honek haien arteko harremana elikatu besterik ez du egin. Nagusiki gizon oso gazteak dira azken urteotan talde hauetan sartu direnak. Pardon devant les assassinats, face aux abus de la police, face aux crimes fascistes, jamais non jamais on baissera les bras, notre haine n'est pas. Gaur egun, violentzia faxista errealitate bat da Frantziar lurraldean. Europolek 2022an argitaratutako txosten baten arabera, Europan identifikatu zuen bigarren mehatxurik garrantzitsuena eskuin muturreko terrorismoa deitzen duena da,
eta estatu kaltetuena Frantzia da. Nicolas Lebourg adituaren arabera, 2017tik eskuin muturrarekin lotuta, gutxienez 300 ekintza bortitz izan dira. Haien artean, jipoi ugari eta migrantearen eiza saiakera garrantzitsu bat, baina baita zenbait hilketa ere. 3 kurdu 2022an, Federico Martín Aramburu rugby jokalari argentinarra 2023an, eta jatorri tunisiarra zuen herritar bat 2025an. Barne ministeritzaren arabera, 2017tik poliziak 15 atentatu eragotzi ditu. Baina Salomezakek Jeziste liburuan salatu bezala, jendarteak eta instituzioek jarrera asko zepelagoa dute eskuin muturraren biolentziarekin jihadismo armatuaren aurrean baino. Talde fascista eta neonazietako batzuek 2022ko presidentzialetan Erik Zemugen Rekonketa alderdiaren alde egin zuten. Le Pen eta Bagdelaren alderdiarekin ere harremana dute. Azken urteotan, Bateratze Nazionalaren diputatu eta europarlamentarioak biderkatu dira, eta alderdiak hautetsienako laguntzaileak talde hauetan aurkitu ditu. Communauté exterminée, nos luttes, nos mémoires, nos textes vous sont dédiés. Ni oubli, ni pardon. 2022ko presidentzialetan, eskuin muturreko influencer gehienek Erik Zemmour babestu zuten, baina honek bakarrik botoen 7% lortu zuen. Fatxosferak emaitza hauek frustrazioarekin bizi izan zituen, baina Marine Le Penek sekulako emaitzak eskuratu zituen eta bigarren itzulian 13 milioi boto baino gehiago lortu zituen, 141. Zemmourek lehen itzulian lortutako botoen gehiena bere ganatuz. Hogei urte lehenago, 2002an, bere aita Jean-Marie lehen aldiz bigarren itzulira pasa zenean, adostasun orokor bat egon zen Fronte Nazionalari aurre egiteko. Adostasun hau hain izan zen handia, bigarren itzulira pasa zen beste hautagaia, Jacques Chirac, eskuinekoa, Le Penekin eztabaidatzera uko egin ziola. Pas plus que je n'ai accepté dans le passé d'alliance avec le Front National, et ceci quel qu'en soit le prix politique. Pas plus que je ne l'ai accepté dans le passé, je n'accepterai demain de débat avec son représentant. Je ne peux pas accepter la banalisation de l'intolérance et de la haine. Baina esan bezala, 20 urte beranduago, 2022ko presidentzialetan, Marine Le Penek botoen 41% lortu zuen, eta gaur egun bere alderdiak 143 parlamentari ditu Asanblada Nazionalean. Eskuin muturraren kontrako batasun errepublikarra utxita dago, eta Le Pendarren alderdia hain dago normalduta, hauteskunde presidentzial eta legislatiboak irabazteko posizioan dagoela. Besteak beste, fatxosferari esker. Maze eta Ploturen arabera, eskuin muturreko influenzerrek Zemugen alde egin arren, Bateratze Nazionala indartu dute tematika berdinak zabaltzen dituztelako. Diskurtso gogorragoa eta bortitzagoa erabiltzen dute, baina orientazio berdina dute, gizartearen parte baten esklusioa, errepresioa edota kanporaketa. Bi kazetari hauek ondorio batera iritsi dira. Eskuin muturreko influenzerrek batalla kulturala irabazi dute. Ez dago aurre egingo dien ezkerreko influencer ekosistema bat. Dena den, batalla bai, baina ez dute gerra irabazi, egoerari buelta eman zaio. Horren froga, 2024ko hauteskunde legislatiboak izan ziren. Inork espero ez zuenean, Macron presidenteak hauteskunde legislatiboak deitu zituen. Eta espero zenaren kontra, ezkerra berriz batu zen eta Fronte Popular berriak hauteskundeak irabaztea lortu zuen. Le Pen eta Bagdelaren alderdia hirugarrena izan zelarik. Mais mon papa lui pourtant se met fidèle, est-elle fidèle, la France est belle. Baina jakina den bezala, Macronek lehen indarra izan zen Fronte Popular berria baztertu eta eskuineko gobernua aukeratu zuen.
Geroztik, desegonkortasuna, ziurgabetasuna eta polarizazioa handiak dira, eta austeritatearen eta gastu militarraren handitzearen mehatxuak oso presente daude. Gaur egun, Marine Le Pen inhabilitatuta dago alderdiaren finantziazio ilegalarengatik kondenatua izan delako, eta ziurrenik ezin izango da 2027ko hauteskunde presidentzialetara aurkeztu, baina badu erreleboa eta alderdiak ez du higadura handirik jasan. Bestalde, Macronek ordezkatzen duen espazioa egoera oso delikatuan dago. Ezkerra bere aldetik zatituta dago eta batasuna berreskuratu eta egonkortzea lortzen ez badu, oso zaila izango du datorrenari aurre egitea. Egungo testu inguruan, eliteek ezkerra eta eskuin muturraren artean hautatu behar badute, eskuin muturra hautatuko dute. Je t'invite à manger un bon mafé chez ma tata. Je sais qu'un jour tu me déclareras ta flamme. Gaur egun, eskuin muturrak 9.000 biztanletik gorako soilik 13 udalerri gobernatzen ditu. Street Press komunikabide ezkertiarrak analisi txukun bat egin du, eta analisi honen arabera, 2026ko martxoko hitzorduan eskuin muturrak aurrera pauso bat emango du, herri eta hiri ertain ugari bere ganatuz. Ikusteko dago noraino. Zer gerta liteke bateratze nazionalak boterea eskuratuko balu? Salomezakek Resiste liburuan azaltzen duenez, Le Pen eta Bagdelaren alderdiak presidentetza eta gobernua eskuratuko balitu, legeak eskaintzen dizkion aukerak baliatu ahal izango lituzke botere legegilea eta judiziala ahultzeko eta erregimen autoritario baterantz aurrera pausoak emateko. Adibidez, eskuin muturreko gobernu batek dekretu bidez gobernatu lezake, Asanblada Nazionalaren botere legegilea bere ganatuz eta emergentzia egoera mugarik gabe erabili ahal izango luke. Era berean, armada erabili dezake herri oposizioa erreprimitzeko eta indultu presidentziala bere kideen kontrako sententziak baliogabetzeko. Liburuan, Zakek Europar Parlamentuko zenbait adituk egindako txosten bat aipatzen du, ondorioztatzen duena, Frantzia bereziki gaizki kokatuta dagoela bere kontraboteren desegituratze bati eusteko. Garaiotan, badira beste estatu batzuk antzeko prozesuetan murgilduta daudenak. El Salvador da adibiderik paradigmatikoena. Hortaz, Frantzia erregimen autoritario bateran zabiatzeko arriskua erreala da. Aurreko saioan, Fronte Nazionalaren sorrera eta bilakaera aztertu nituen, bere indartzea lagundu zuten faktoreengan arreta jarriz. Saio honetan, eskuin muturrak azken urteotan garatu duen ofentsiba kultural eraginkorrari buruz aritu naiz. Batalla kulturalari dagokionean, nire ustez, ezkerrak asko du ikasteko. Frantzian, Espainian eta beste lurralde askotan ere, eskuin muturrak aurrea hartzen asmatu duelako. Bueno, entzule, Frantziar eskuin muturrari buruzko seria hemen amaitzen da. Beti bezala, espero dut interesgarria iruditu izana. Jarraitu ezazu podcast hau Mastodon bidez edo podcastak entzuteko erabiltzen duzun aplikazioaren bidez. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Que pèse notre bulletin de vote face à la loi du marché? C'est con mes chers compatriotes, mais on s'est bien fait baiser. Et que pèsent les droits de l'homme face à la vente d'un Airbus? Au fond, y a qu'une seule règle en somme, se vendre plus pour vendre plus. La République se prostitue sur le trottoir des dictateurs. Leurs belles paroles, on n'y croit plus. Nos dirigeants sont des menteurs. On lâche rien, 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 on lâche rien. C'est tellement con, tellement banal
de parler de paix, de fraternité. Quand des SDF crèvent sur la dalle et qu'on mène la chasse aux sans-papiers, qu'on jette des miettes aux prolétaires, juste histoire de les calmer, qui s'en prennent pas aux patrons millionnaires, trop précieux pour notre société. C'est fou comme ils sont protégés, tous nos riches et nos puissants. Y a pas à dire, ça peut aider d'être l'ami du président. Chers camarades, chers électeurs, chers citoyens, consommateurs, le réveil a sonné, il est l'heure de remettre à zéro les compteurs. Tant qu'il y a de la lutte, il y a de l'espoir. Tant qu'il y a de la vie, il y a du combat. Tant qu'on se bat, c'est qu'on est debout. Tant qu'on est debout, on lâchera pas. La rage de vaincre coule dans nos veines. Maintenant tu sais pourquoi on se bat. Notre idéal, bien plus qu'un rêve. Un autre monde, on n'a pas le choix. On lâche rien, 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 on lâche rien. Radio Venceremos, rompiendo cercos.